Henrik, Flossenburgen egon zinen. Berriro ere, mesedez bildaldiz esan Ba dizuet. duzu frogarik. Flossenburgen egon zinela egiaztatzeko frogarik, bai ala ez. Henrik Marko baten deitzen nahi, baina Flossenburgeko konzentrazio eremuan sartu nindutenean, Henrik izateari utzi nion. Une hartatik aurrera, 6.458 zenbakia bilakatu nintzen. Goizeko lehen orduan iritsi da diputatuen kongresura Bigarren Mundu Gerrako deportazio espainiarraren delegazioa. Aleman tez jakitea, biziaz ordain ziteke. Flossenburgen egon zinen, ez da? Bai, ala. Espainiar gutxi deportatu zituzten, nara. Zuri buruzko informazio labaina aurkitu dut. Badakit gezurra diozula. Beste aukera bat emango dizut. Flossenburgen egon zinen. Oie, joder!